jarraian datorren otsailaren 22ko osoko bilkuran gure taldeak defendatuko dituen proposamenak zehaztuko dizkizuegu. Bost mozio propio eta baterako bat izango dira guztira, eta Bilbo hiri seguruago bat egitea izango dute helburu, kohesio soziala eta hirigintzakoa bilatuz, eta emakumeen eta gizonen arteko benetako berdintasuna bultzatuz. Horixe da, hain zuzen ere, datorren martxoaren 8-rako nazioarte mailan deitu den emakumeen grebaren helburua. Gure ustez, horrelako mobilizazioak ezinbestekoak dira matxismoa salatzeko. Eta horregatik, ostegunean, osoko bilkurari eskatuko diogu, emakumeen ekarpenak balioan jartzeko eztabaida soziala bultzatu nahi duen lanuste hori babes dezala. Guk argi daukagu, martxoak 8-an emakumeok planto egin behar dugu. Eta Bilboko udalak greba babestu eta honen deialdia egin dezan eskatuko dugu datorren ostegunean. Ezin dugu ahaztu, emakumeok bataiz beste gizonek baino 7.489 euro gutxiago kobratzen ditugula urtean. Horrek esan nahi du, azarotik aurrera emakumeok dohainik lan egiten dugula. Gainera, oso feminizatuta dauden enpleguak dira prekarioenak, eta zaintza lan guztiak ikusezin bihurtzen dira gehienetan emakumeok doan egiten ditugularik. Bestalde, grebak indarkeria matxista guztiak salatzea du helburu nagusi moduan. Estatu espainolean, 1000 emakume erail dituzte azken 14 urteetan. Bizkaian, sexu askatasunaren aurkako delituak 123an hasi dira azken urtean, eta Bilbon egoera are kezkagarriagoa da, 146ko hazkundea nabari baita. Errealitate lasgarri horrek, udal arloan neurri berriak urgentziaz eta premiaz hartu beharra dagoela daudela justifikatzen du. Gauzak horrela, zaintza sare instituzionalen, udaltzaingoa edo langile judizialak adibidez, prestakuntza espezializatua eta sentsibilitate sozialaren sustapena funtsezkoak dira indarkeria matxista guztiei eraginkortasunez aurre egiteko. Horregatik, Bilboko udaltzaingoan unitate espezializatu bat sortzea eskatuko dugu. Aldez aurretik, indarkeria matxistei buruzko prestakuntza jasoko duena eta asteko 7 egunetako 24 orduetan arreta eskaintzeko prest egongo dena. Gainerako langileek ere prestakuntza hori jasoko lukete noski. Gure ustez, Bilboko segurtasun eredua ez da kontu txiki bat, guztiz kontrakoa baizik. Herritarrak bezala guere kezkatuta gaude, eta horregatik lanean jarraitzen dugu eta jarraituko dugu. Seriotasunez, baina batez ere asmo alderdikoi eta elektoralistetatik kanpo. Horregatik uste dugu gaiaren mamira joan behar dugula. Zentzu honetan, ikastetxeetan gizarte bazterkeriaren aurka borrokatzeko programak martxan jartzearen premia defendatuko dugu datorren ostegunean. Eskatzen duguna zera da, ikastetxe publikoetan hezkuntza komunitateei baliabide gehiago ematea, sarritan ikastetxe horiek gainezka egiten baitute hartu behar dituzten erantzukizunen ondorioz. Erakundeek erakusten duten utzikeria dela eta. Balioak sustatzeko eta ekitatea eta gizarteratzea bermatzeko baliagarriak diren guneak izan behar dute gure ikastetxeak. Bastarkeriaren aurkako neurri guztiak baliagarriak izango dira etorkizuneko gatazkak aurreikusi eta ekiditeko. Azken batean, sistemak bizkarra eman dien gazteak integratzeko tresnak eskaintzeaz ari gara. Ildo beretik eta bizikidetza hobetu eta gatazken prebentzioa indartzeko helburuarekin, Bilbozarrean, San Frantziskon eta Zabalan bitartekotza komunitarioko programa bat bultzatzeko premia defendatuko dugu. Auzo horietako taldeen koordinakundetik, behin eta berriz, egiten ari diren eskaera aintzat hartuz, programa bat proposatu dugu auzokoen eskura bizikidetza hobetzeko behar diren tresnak jartzeko helburuarekin, gatazken prebentzioa indartuz. Herritarren parte hartze erreala eta eraginkorra sustatu behar da, eta argi dago auzoan bizi den jendea dela bere realitatea hoberen ezagutzen duena. Orain dela gutxi, hori hala dela geratu da agerian auzoko hainbat kolektibok egindako adierazpenek azaldu bezala. Izan ere, udalari leporatu diote eguneroko bizitzan jasaten duten egoera larrien gainean helarazi dizkioten abisuak
kontuan hartu ez izana. Gure proposamena, auzokizuna 2020 planaren ekintzen barruan kokatuko litzateke, eta beraz, proiektuen forotik implementatzeari erabateko lehentasuna emango litzaioke, gizartearen, enpresaren, kulturaren eta erakunde publikoen ordezkarien parte hartzearekin. Aldez aurretik adierazi dugunez, kohesio soziala ezezik, hirigintzako kohesioa ere bilatzen dugu, eta horregatik azterlan bat egitea proposatzen dugu, autonomia kalea oinezkoentzat egokitzeko aukerak aztertzeko. Uste dugu, Errekalden mugikortasuna hobetzeko egiten ari diren lanak, gaur egun autonomia kaletik doan, ibilgailuen trafikoa desbideratzeko edo desagertarazteko aukera bat izan daitezkela. Ezin dugu aukera hau galdu, autonomia kalea oinezkoentzat bihurtuta, hiriko alde garrantzitsu horretako auzotarren ongizatea hobetuko bailitzateke. Tokiko merkataritzari bultzada bat emanez eta eguneroko zenbait jarduera simple bezain garrantzitsu erraztuz. Hala nola, aurrek beren gizarte loturak sendotu alizatea eskolara oinez joan da. Azkenik, EH Bildurekin eta Guasanekin batera, emakume antifasisten elkarteko Euskal Batzordearen garaibateko egoitza izan zena seinaleztatzeko eskatuko dugu. Justizia egin beharra dago, baita kolektibo hori aitortu eta omendu ere. Bilbo, gerra zibilak astinduta eta bando frankistaren bombardeaketek mehatxatuta zegoenean, emakume antifaxistek astarloa kalean, eraikin batean jarri zuten egoitza eta handik ere matxismoaren eta fasismoaren aurka borrokatu zuten. Gure ustez, bada leku horren balio historikoa nabarmentzeko garaia. Denbora gutxi barru, multinazional batek okupatuko duela jakinda ere, ezinbestekoa da, eraikin honen balio historikoa nabarmentzea eta emakume haiei dagokien eta merezi duten omenaldia ematea. Amaitu baino lehen, segurtasun ituna pilpilean dagoen gaia izanik, atzo gobernuarekin izan genuen aldebiko bilera baten ondorioak azaltzea gustatuko litzaiguke. Segurtasuneko zinegotziarekin esan bezala eta bilera izan genuen, eta beste behin ohartu ginenez, oraindik adostasunetik oso urrun gaude. Ez dugu uste, gai honen funtsezkoena zenbait zuzenketa onartu diren eta zenbatea denik, ituna salerosketa soila bihurtzea izango litzateke hori, gure ustez, esaten nuen moduan, funtsezkoena da gure hiri segurtasuneko planteamendua onartzea, herritarren segurtasunean erdiguneko polizia ezezik, alderdi soziala eta hirigintzakoa ere kontuan hartuz. Udal gobernu honek, ordea, auzoen artean desberdintasunik dagoenik ez du onartzen, beraz ez dio horri heldu nahi, eta guretzat hori oso garrantzitsua da. Esaten nuen moduan, funtsezkoa da, prebentzioaren, zehapenaren eta kohesio sozialaren artea oreka bat lortzea, eta zirriborro fasean badago ere, gure ustez, itunak ez du oreka horretara daraman neurririk planteatzen. Alkatea eta segurtasuneko zinegotzia kinkalarrian daude momentu honetan, prebentziorik ezaren eta auzokoen eskaerei entzungor egin izanaren ondorioz. Baina guk uste dugu, obedela, itunean poliki-poliki aurrera egitea, presaren presaz egitea baino. Bilbok asko du jokoan itun honekin, eta interes alderdikoi eta elektoralistetatik kanpo eta urrun jardun behar dugu une oro. Hori da gobernuari adierazi dioguna talde politiko honetatik.